Sadako Sasaki, Hiroshimako 2 urteko haur bat zen, Bigarren Mundu Gerran Estatu Batuarrek bomba nuklearra bota zuten. Urte batzuk geroago, 11 urte zituenean, gorputzean geratu zitzaion erradiazioaren ondorioz, gaixotu eta urte batera hiltzen. Bere bizitza galdu bidean, ez zuen amoririk eman. Paperezko kurrilak egiten hasi zen. Japongo koindare bati heldu zion bere amets, ilusio eta etorkizuneko itxaropenei eusteko. Koindairak dioenez, 1000 kurrilo egin eta zure eskaera beteko litzateke. Arma nuklearren aurkako eta bakearen aldeko ikono moduan iritsi zaigu gaur egunera. Gerrek amaitu ostean, denboran zehar bere arrastoak uzten dituztela konturatzen laguntzen digu. Berak izan zuen indarra zabaldu nahi dugu mundura, gaur egun ondoriak bizitzen ari direnei. Afganistan, Palestina, Siria, Kongo, Nepal, Sudán, Líbano, Yemen, Darfur, Myanmar, Libia, Mozambike. Hogeita mendean hainbat gerra amaitu dira. Gerra egoera guztiek urratzen dituzte giza eskubideak. Gatazka amaierak ez ditu bere onera itzultzen berehala. Berdintasuna, Diskriminazioa, tortura, atxiloketa arbitrarioa, justizia eza, adierazpen askatasuna, demokrazia falta, hezkuntza. beraiekin asturik ez gaudela adierazi nahi dugu. Mezuak idatzi ditugu haienganaino irits daitezen. Kurrilo bakoitzean mezuak bidaltzea dugu helburu. Gerraren iluntasunak ez dezala zure argia itzali. zure bizitzako min eta galerak ez aitzatela mugatu. zure borroka eta minak guztiei eragiten digu. zu ahul sentitu arren zure ahotsa indartsu entzuten da. ez amorerik eman. Mundu berri bat eratuko dugu elkarrekin. Gerraren oinatzeak esperantza hasiekin erengo ditugu.